Bai, igual gero sozialki arazoa izan da estresa beti zerbait txarrarekin lotu izan dela, baina bai ongi esana dago. Igual hasiko beharko ginateke, esanez, estresa guk zerbait mekanismo bat da, gure mekanismo bat. Estresak normalean oso funtzio ona dauka, edozein egoeretan zailagoa edo errezagoa, aktibatzen da gure barnean eta erantzuteko gaitasuna ematen digu. Noski, egoera guztiak ez dira berdinak eta inpaktoa izaten baldin badu egoera horrek, adibidez egoera latz batean, gerrate batean, indarkeria egoera batean, horrelako egoera batean, estres mekanismo hauek aldatu egiten dira eta hori dena bizitzeko modua izango da baldintzatuko duena, ez? Gero, nahasmenduren bat edo beste bat garatu ahal izango dugun. Normalean estresak oso mekanismo onak ditu aurre egiteko, eta horregatik jendeak normalean, naiz eta oso egoera latzetan egon, aurre egiten die eta egoki. Beste batzuetan, izan daitezke ezaugarri desberdinengatik edo irizpide desberdinengatik, ez da horrela gertatzen, mekanismoak nahastu egiten dira, eta erantzuna batez ere barnetik, eta hori da trauma, sortu egin daitezke. Argi eduki behar dugu, traumaz hitz egiten dugunean, egon behar duela beti egoera bat hori sortzen duena. Askotan gizartean oso erraz erabiltzen da trauma hitza, baina argi eduki behar dugu egon behar dela egoeraren bat konkretua, oso indartsua dena, adibidez gerrate bat edo sexu eraso bat, horrelako zerbait. Eta badagoela beste moduren bat ere, beste modu batzuk egoera berdinera heltzeko, adibidez haurtzaroko binkulazioetan ez baldin badira apego seguruak egin eta horrelakoak. Horregatik, kontuz erabili behar da ere trauma hitza kalean oso erraz erabiltzen delako, baina ondorio konkretu batzuk ditu eta fase batzuk ere bai. 3 mota daude gainera, traumarekin harremandutako 3 kontzeptu erabiltzen ditugu, trauma agudo esaten dena eta hori da momentuan gertatzen dena, egoera horren ondoren, denbora motza irauten duena, oso intentsua da, eta gero normalean pertsonak baditu bere errekurso propioak horri aurre egiteko. Beste gauza bat da izatea trauma kronikoa, ez? Hori noiz gertatzen da? Ez denean egoera konkretu bat izan, baizik denboran zehar eman den, adibidez, bikote harreman batean indarkeria sortu denean eta urtetan zehar egoera desberdinak agertu direnean, edo gerrate batean denbora luzez bertan mantendu zarenean. Eta azkenik hitz egingo genuke trauma konplexuaz, ez? Nahasten direnean, bai, trauma mota desberdinak eta baita denbora edo epe desberdinak. Horregatik, hitz egiten dugunean estresa eta trauma elkarrekin, eduki behar dugu oso argi, estresa mekanismo bat dela eta trauma sortzen dela guregan edo zure buruak interpretatzen duenean zure bizitza arriskuan dagoela modu batez edo bestez. Esan dugun moduan, badaude egoera desberdinak hori sortzen aldutenak, batzuk oso argiak dira, gerrate bat edo indarkeria egoera bat, beste batzuk aldiz, ez dira horren ikusgarriak eta horregatik kostatzen da gehiago identifikatzea. Galera bat adibidez, dolu baten barnean ere trauma sortu daiteke galeraren arabera, edo esan dugun moduan haurtzaroan sortu diren binkulazio eta harreman desberdinekin, ez? Nola sortzen da trauma? Nola sortzen da trauma? Gure buruak informazioa jasotzeko modu bat dauka, mekanismo batzuk ditu, informazioa jaso eta barneratzeko. Barneratze horretan, gure buruak bitan edo 3 banatzen ditu informazioa. Bata da kognizioa edo irudia esaten dena eta beste bat da bizipena, emozioa edo fisikoki sentitzen dena. Orduan, traumarekin zer gertatzen da, informazio guzti hori ez dela ongi integratzen. Eta integrazio hori sortzen ez baldin bada, mantenduko da denbora. Geroz eta denbora gehiago egon, kronifikatu egingo da. Egoerek
baldintzatzen gaituzte eta gure buruak prozesatzeko daukan mekanismo hori ez baldin badu ongi egiten, orduan sortuko da trauma. Fase desberdinak daude eta askotan trauma dagoen edo jakiteko denbora bat pasatu behar da. Lehenengo egunetan edo lehenengo hilabetetan ez da adierazten edo ez dago sintomatologiarik. Ematen hasten denean hitz egingo genuke 4 alorretaz. Lehenengoa izango zen kognitiboa, zer gertatzen den buruaren barruan. Buruak izan ditzazke flashbackak, flashback dira aurretik sortutako irudi horien agertzea behin eta berriz, kontrolik gabe, zurruntasuna, memoria galerak eta horrelakoak. Bestetik dauzkagu emozionalak, eta hauek dira adierazgarrienak edo kalean gehien entzuten direnak, tristura, antsiedadea batez ere, izan daiteke ere beldurra, erruduntasuna handia sentitzen da normalean estresaren nahasmenduarekin. Beste batzu dira jokabidezkoak, nola harremantzen den beste pertsonekin, erritualak sortzea, edo loaren nahasmenduarekin ere bai lotutako beste sintoma batzuk. Eta gero fisikoak. Fisikoak dira buruko minak, sabelan ere nahasmenduak, askotan etortzen dira, sentitzen direlako gaizki, baina ez dakite zerekin lotu, eta ez dituzte lotzen 4 alor hauek. Batzutan nago gaizki fisikoki, oso nekatua nago, eta nik uste nuen zela lanagatik, baina gero eta hasten dira beste sintoma batzuk adierazten, eta denak elkarrekin esaten digute hori gertatzen ari dela, kuadroa betetzen denean. Eta gero, badaude beste sintomata batzuk askoz ere larriagoak, disoziazioa edo despertsonalizazioa, edo nortasunean aldaketak, badaude nortasunaren nahasmenduak ere bai, batzutan deribatuak direnak hemendik, eta horiek bai direla urtetan eta urtetan eman diren bai esposizioagatik egoera latz batean, eta baita ez delako ezer egin horrekin, barnetik. Nahasmendu hontaz ari garenean, irizpidea edo lehenengo irizpidea da egon behar izan zarela traumatikoa izan daitekeen egoera batean. Eta hori ezin da aurrez ikusi. Uholde bat ezin da aurrez ikusi, gerrate bat ez da ere, edo eraso bat. Orduan, prebentzioa beste alde batetik hartu behar da, eta da nola garatzen den pertsona bat horri guztiari aurre egiteko. Zer egin dezake pertsona batek? Kognitiboki ari baldin bagara, malgutasuna, gero eta pertsona malguago izan, gero eta rekurso gehiago eduki, edo zein egoerari aurre egiteko gaitasun gehiago izango du, Beste batzuk izan daitezke ikuspegia, bizitzaren ikuspegia, gero eta baikorragoa izan, gero eta gauzak ikusteko objektibitate gehiago eduki eta errekurso gehiago arazoak konpontzeko, umorea ere oso importantea da. Askotan jendea larritu egiten da, egoera latz baten aurrean, zergatik batek txiste bat egiten duen, baina hori adaptatiboa izan daiteke egoeran aurre egiteko, lasaitzeko modu bat bezala. Beste batzuk daude, kontrola, kontrolaren maila adibidez, egoerak kontrolatzeko ze gaitasun duzun, bai kanpotik eta bai barnetik, autorregulazioa. Ze mekanismo dituzun zure gorputza erregulatzeko barnasketaren bidez, erlaxazioaren bidez, autoinstrukzioen bidez. Jendeak badauzka gaitasunak egoera latzei aurre egiteko, beti horrela izan da. Orduan, horiek gero eta gehiago garatu eta gero berriki atera diren beste mekanismo batzuk garatu daitezkenak, barneratu, hobeto izango da. Egoera ezin dugu gaitzetsi, baina bai nola egiten diogun aurre, moldagarritasuna esango nukenik dela kontzepturik importanteena. Gero eta moldagarriagoa izan pertsona bat, orduan eta hobeto egingo dio aurre edozein arazori. Eta horrek babestuko du nolabait, batez ere ondorio latzak eukitzeari begira,
Bai, esan duguna, ez? Malgutasuna, mundua gero eta zabalagoa ikusiz eta besteengandik ere ikasiz, aurre egiten aldiegu errazago beste gauzei, ez? Eta inkluso kontzeptu ezain berri, baina bai berriki denen ahotan dagoena, resilientziarena da, ez? Nola pertsona batek beti harremantzen dugu egoera latz batean egoteak trauma bat sortzeko aukera izango duzuna, baina badago ere zure burua handitzeko aukera. Kontzeptu berri hori, ez? Resilientziarena. Zer ikasi dut nik egoera latz batean, nola heltzen den askotan jendea esanez nire burua gai ikusi dut, honi aurre egiteko, ongi atera naiz, eta inkluso batzutan beste pertsona bat lagundu dut. Hori guztia kontutan hartzea eta gure gaitasunak kontutan hartzea oso erabilgarria da ez okertzeko eta onurak lortzeko. Ondorioak izan daitezke epeka, epe motza, ertaina edo epe luzean. Epe motzak direnean sintomatologia nahiko intentsua izaten da eta nahiko aldakorra. Eta normalean oso zentratuta dago sintoma konkretu batzuetan, adibidez erruduntasuna edo antsiedadea. Denbora aurrera joan ahala, nahasmendu batean garatu daiteke, bai estresaren ingurukoa edo beste batzuk, bai antsiedadearen inguruan, depresioaren inguruan, fobiak eta horrelakoak. Eta ja luzatzen baldin bada nortasuneko nahasmenduak sortzen aldira. Desberdinak daude ere bai, eta batez ere sortzen direnak da bai bere buruarekiko eta bai munduarekiko harremantzeko modu horretan arazoak. Besteekiko agian blokeatu egiten delako edo ez dakielako nola erantzun edo badituelako buruan ideia batzuk, adibidez pentsatuko du besteak nik ez daki zer edo konturatuko da nik sufritu dudala, eta horrek oztopatzen du, edo deskonfidantza, ez? Askotan ez naiz inortaz fidatzen, egoera oso latz bat izan dudalako pertsona batekin, min emagin dit, eta ez naiz ongi konpontzen jendearekin. Barnealdearekin, autorregulaziorako arazo handiak eukitzea, disfuntzionaltasunak eta estremoena izango litzateke, bizitzako alor importanteetan, lanean, familian, etxean eta bar, ez gaitasunak sortzea, inkluso lana galtzea horrelako egoera batengatik. Oso oinarrituak daudenak emozio sinpleetan, antsiedade pixka bat eukitzea edo noizbehinka bajoiak esaten dena, tristura agertzea, igual fobiaren bat, nonbaiten gertatu baldin bazait zerbait hortik pasatzeko zailtasunak eukitzea, edo norbaitekin hitz egiteko, baina gauza puntualak direnak. Horiek izango lirateke arinak eta jende gehienak bere kabuz aurre egiteko gaitasunak dituenak. Larriak izango lirateke galera importanteak daudenean, adibidez, zure burua zaintzen ez duzunean, oinarrizkoak elikaduran, higienean, lanera joateari uzten diozunean, edo besteekin hitz egiteari uzten diozunean, etxean sartu, horiek izango lirateke larrienak, eta inkluso garatzean hortasunarekin harremanduta dauden nahasmenduak. Pentsatu behar duguna da, piramide batek antza izan dezakela, egoera hauek. Lehenengo harinenak daudenean, noizbehinka agertzen dira, eta inkomodoak edo izan daitezke. Horiek aurrera joan ahala, gertatzen dena da gure bizitzan eta gure buruan orokortzen direla, eta gero eta afekzio gehiago ditu gure bizitzan, eta gero hori konpontzeko lan gehiago egin behar da, pausoz pauso joan behar delako, hori dena desegiteko eta oreka bat lortzeko berriro. Batzutan, inkluso nortasunaz ari garenean, batzutan ezin da guztiz lortu hori desegitea. Oso larriak hitz egingo genuke depresio larriak eukitzeaz eta ohetik ez altxatzeaz, ideia autolitikoak eukitzea edo aurrera eramatea eta buruaz beste egitea izango litzateke
larriena hori argi dago, edo besteei min egitea batzutan, erantzuna hori denez besteekiko beste pertsona bat mintzea. Orain arte, gure munduan edo psikologiaren munduan garapena handia egon da azkenengo urteetan, egia esan, ikerketei batez ere esker. Ez da lehen egiten zena funtzionatzen ez zuenik, baizik ez zela nahikoa. Lehen erabiltzen ziren terapiak batez ere kognitibo-konduktualak ziren, edo narratibak horrelakoak. Erabilgarriak bai, baina ez nahikoak. Gaur egun baditugu beste terapia edo interbentzio mota batzuk, eta hori esker lortzen duguna da, esan dudan moduan lehen, buruak behar duen integrazio hori guztia lortzea. Hori nola egiten da? Trauman zuzenean lan eginez. Kognitibo-konduktuala edo narratibak ziren gehiago kognitibotik edo ideien inguruan edo ideiatik aterata. Hemen, orain beste terapia batzuk, adibidez EMDR deitutakoa eta Homsek onartua daukana, edo terapia somatikoak ere bai, horrelakoak egiten dute lan gainera, aurretik esandakoaren gainean, emozioekin eta gorputzarekin, eta horrela lortzen da buruak integrazio osoa egitea edo ahalik eta osoena, eta orduan ikusi izan dena da lehengo terapia horiekin sintomatologia terapian zauden bitartean jaitsi egiten zela eta denbora batez mantentzen zela, baina gero berriro ateratzen zirela sintomak. Hauekin ikusten ari dena da egoera hori ongi egotearen edo oreka lortze horren denbora luzatu egiten dela eta buruak beste mekanismo batzuk pizten dituela horri esker integrazio guzti hori egiteko eta trauma hobeto lantzeko. Arina delarik, kognitiboa normalean, kognitibo-konduktuala, fobiaren bat identifikatzen baldin bada esposizioan oinarrituta, gauza simpleak edo ezain luzarokoak, motzagoak izaten dira, pertsonak normalean ez baldin badu gehiago garatu, errekurso pertsonal gehiago dituelako izaten da, orduan errazagoa da horri buelta ematea. Larria denean esan duguna, traumaz ari baldin bagara, importantea da, hontan aditua den pertsona batekin aritzea, terapeutak errekurtso gehiago izango dituelako, eta aurretik egiten den lan horretaz gain, beste gauza batzuk egin behar direlako, beste interbentzio mota batzuk trauma zuzenean lan egiteko. Eta horrek, normalean lan gehiago izaten ditu, ze gainera ez dira izaten normalean momentu konkretu batean gertatu zaizkizun gauzak, baizik denboran zehar gertatu direnak. Gaizki dago pentsatzea, egoera larriagoa izateagatik okerragoa dela pertsona batengako. Adibidez, emakume batek izan dezake eraso sexual bat momentu konkretu batean, eta nahiko arin egoera horri buelta eman eta ongi egon, naiz eta oso larria izan egoera, baina igual indarkeria egoeran egon den emakume bat bikote batekin, denboran zehar naiz eta indarkeria maila baxuagoa edo izan, denboran zehar mantendu denez, hori desegitea zailagoa da eta lana sakonagoa ere bai. Orduan, batzutan bai arintasuna eta larritasuna ikusi behar dugu zenbat denboraz egon den egoera larri horren aurrean, eta horrek eragingo ditu sintomatologia desberdinak edo kronikoagoak, eta orduan egin behar da lan luzeagoa. Geroz eta denbora gehiago egon, geroz eta lan gehiago egin behar da. Oso larria denean, nik uste dut lana profesional gehiagok ere egin behar dutela, eta terapia hauek jasotzeaz gain, badago jendea jaso beharko duena ere medikazioa behintzat denbora batez oreka lortzeko, eta hori sendagilea den pertsona batek egin beharko du, eta espezializatua baldin badago asko hobe noski.
torturen inguruan ere bai dago ikerketa handia traumari lotuta. Eta, bueno, atera izan dena sintomatologiaren inguruan edo horren inguruan ez du asko aurrera jo, oso argi dagoelako, ikusena da gehiago neurobiologiatik ez, nola sistemak nolakoak diren eta esan dudana ez, nola ez da bakarrik zerbait kognitiboa baizik eta emozionala eta fisikoa ere bai dela eta hor buruak integrazio bat egin behar duela, horri esker orduan sortu dira interbentzio mota desberdinak, ez bakarrik pentsamenduarekin, baizik emozio eta gorputzarekin ere bai, eta azkenengo ikerketak oso zuzenduak daude prebentzioaren inguruan edo esan duguna ez, zer egin daitekeen jendeak sendotzeko, pertsonak sendotzeko eta horri guztiari aurre egiteko. Eta azkenik, erresilientziaren kontzeptu honen inguruan ere, esperantza ez, pertsonengan eta esatea, naiz eta gauza larriak edo desatseginak pasa, pertsona bat hezi daitekeela ere horri esker. Hor dago ere bai, bakoitzak garatu duen tratamendu hori funtzionatzen duela erakutsi nahiean, ez? Lehenengo asumitzea, zer gertatu den, hau atzera begiratzea eta onartzea denoi pasatzen zaizkigula gauzak. Bigarrena izango litzateke hausnarketa egitea, ez, eta gertatu zaidan honek zer eragin izan du nire bizitzarengan, zenbat eragiten duen nire egunerokoan, nire lanean, nire harremanetan, nire buruarekiko eta nire orekarako. Hirugarrena, nola egiten ari naizen aurre, zer nahi dudan egin, zer ahal dut egin, eta errekurtsoak falta baldin badira, orduan laugarren bat izango zen, eta da, kanpotik ez laguntza eskatzea medikuarengana, psikologo batengana, edozein materian aditua den edozein pertsonarengan. Eta bosgarren bat jarriko nuke, eta da beste hausnarketa bat, eta zer hobetu dut, zer atera dut nik ere positibo egoera hontaz. Nola ikusi dut nire burua eta nola errefortzatu ahal ditudan nire gaitasunak eta nire autoestima azkenean.